Bale, ikusiko dugu azkenengo blokea, baina, bueno, blokea esan beharrean, bada esan behar, bakarrik da ariketa bat, quiz questions, bale? Hor bakarrik dago bat, eta sakatzen badugu, bakarrik egingo dugun izango da, aukera enitzeko jarriko dugu aukeratu, eta aukeratu, nahi baduzu azalpena hemen, zer egin behar duten, eta baina, bueno. Venga, kreate, eta hemen egin behar duguna, bakarrik da, berriro irudiak eta soinurik ez, eta hemen badaukagu galdera bat egiteko, eta lau erantzun posible. Venga, hemen egingo dugu mate aplikatuz, jarriko dugu bi gehi bi, eta erantzunetan, lehenengoa ondo lau, eta gero besteetan, txarto, bale? Venga, haz kuestion. Egingo ditugu hiru, gutxienez, beti egin behar dira hiru gutxienez. Venga, hemen jarriko dugu orain kuestion, hiru gehi hiru, eta hemen 6, 7, 8, eta 9. Venga, egituko dugu beste bat. Venga, eta azkena. Lau gehi lau, 8, venga, egingo dugu kuestion. Eta hemen badaukago jaginda, play, eta bueno, ikusten badugu, bakarrik ematen du aukera bat. Eta hori, izango da, venga, play, venga, eta hemen badaukagu aukeratzeko ariketa. Hemen bakarrik ematen du hori aukera bat, aukeratzeko ariketa, besterik ez dago, eta honekin, ariketa guztiak ikusi ditugu.